Kaixo eta ongetorriak saio berri batera gaur azaroak 28 osteguna bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik, Sugoi Etxarrirekin egongo gara Euskal Herrian euskarazetik datorrena. Euskal Herrian euskarazetik manifestaziora deitu dute Durangon abenduaren 7irako, Euskararen Errepublika lelopean eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Ander Lipusekin egongo gara hizketan. Ander Lipus amets Arzaiuzen minan liburua antzerkia bihurtu du eta arte drama konpainiak antzezten du eta obra aurkeztera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1575ean, garrotez exekutatu zituzten Miguel Zubiri eta Maria Johan Iruñean, sorginkeria egotzita. Urte batzuk geroago, 1928an, Iruña kafetegian pertsona bat atxilotu zuten Espainiako ereserkiarekin ez zelako zutitu eta agur fascista egin. Egun berean, baina 1985ean, Shell petrolio konpainiak klima aldaketaz egin berri zuen txostena exekutatzea erabaki zuen. Eta bukatzeko, 2004 urtean, Txileko diktaduran torturatukoen inguruko txostena argitaratu zuen gobernuak. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean batetik Labea bakarrizketa probalekua egingo da. Labako Labean Jose Aldarosoro, Iker Plazaola, Txiki eta Maialen Berra izango dira bakarrizketan. Manes Astigarragak aurkeztuko du saioa. Arratsaldeko 7etan Laban, sarrerak 5 euroan. Bestetik, hots egunak antolatu ditu Zaldiko Maldikok. Esan ezin artistak emanaldi akustikoa egingo du arratsaldeko 8etan. Ostiralean Olatz Salvadorren kontzertua egongo da Indara aretoan. Olatz Salvadorrek zainak eman lana kaleratu du berriki eta aurkezpen biran Iruñean izango da. Iluntzeko 9etan hasiko da kontzertua Indaran eta sarrerak 15 euroan eskuratu daitezke. Larunbatean Eskabidean taldea kontzertuan emango du Totem aretoan. Eskabidean taldeak berriki kaleratu du errepikaezina izan da diskoa eta horren aurkezpen biran hitzordua dute Iruñean. Arratsaldeko 7etan sarrerak 12 euroan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Nafarroak 456,7 milioi inbertitu ditu ikerketa eta garapen sektorean, 177,2 enpresetatik etorrita. Ikerketa 145 hasi da 2016tik. Foru barne produktu gordinaren 1,86 da 2023an, eta zientzia planak 1%ra iritsi nahi du 2030ean. Arlo horretako langileen kopuruak gora egin du, 600 kontratazio berri egin baitira, eta 5.921 langile gehiago kontratatu ditu, horietatik 3.434 ikertzaileak dira. Argazki nagusian, elkarte memorialistek deitutako elkarretaratzea Iruñeko udaletxe plazan. Titular nagusian, eraitsi ez eraberritu. Erorien monumentua berrasteko akordio politikoaren aurkako protesta. Hori koloreko berrietan, alde batetik Lertxundi agertokietatik erretiratuko da azken disko batekin. Beste alde batetik Osasuna Zeutara itzuliko da 80 urteren ostean. Jarraian Carmen Rubio kirol merezimenduen urrea jaso du. Eskuineko berrietan, batetik gehiengo sindikalak errefuxiatu egin du hezkuntzarekin egindako akordioa. Bestetik parlamentuak boluntariotzaren Nafarroako kontseiluari emandako domina. Jarraian, gazbonbona batek eztanda egin zuen Sarrigurenen, eta litekena da leherketa hori eraginda izana. Gainera, Lobatok inguratuta eta bakarrik dimisioa eman du Madrilgo PSOE alderdiko lider gisa. Azkenik, Gabonak Iruñeko auzoetan.
Diario de Navarraren titular nagusian, adituek aldaketak eskatzen dituzte osasunean. Akidura zantzuen aurrean. Lau zuzendari nagusik kudeak eta autonomia emango duen lege berrie baten alde egin dute. Argazki nagusian, Dolores Redondo Zibibox Iturramako eskaileratik jaitsi da ikusleen txalo artean. Titularrean Dolores Redondorenganako berotasuna. Zibibox Iturrama bete du eleberrigileak Diario de Navarrako irakurketa klubarekin. Erdiko berrian, Europak oniritzia eman dio Nafarroari kamioiei bidesariak kobratzeko. Beheko berrietan, ezkerrekoan, 32 ikastetxe publiko atera dira IIPren eta haren irakasleen alde. Eskuinekoan, Juan Lobatok dimisioa eman du PSOEren kongresuaren aurretik. Gararen titular nagusian, ertzaintzak zauritua izan zen Amaia Zarbarteren senarraren, Joseba Noboaren hitzak ditugu. Nire emazteari ultra batek eraso izan balio, desberdina izango litzateke. Ia 9 hilabete igaro dira Amaia Zarbartek buruan zauri larriak izan zituenetik. Ertzaintzak jaurtigai bat jaurti eta Errealaren eta PSG-ren arteko futbol partidaren atarian, polizia batek lurrean ostikada bat eman ondoren. Argazki nagusian Benito Lertxundi dugu. Titularrean Orioko bardoak oholtzatik jeistea erabaki du. Oholtzaren gainean 6 hamarkada eman ditu Benito Lertxundik eta atzo Gernikako Jaialai pilotalekuan emandako agerraldian agur esateko tenorea iritsi zaiola adierazi zuen. Erdiko berrian, Goikoan, Bengoetxeak partaidetzan oinarritutako lan estilo berria iragarri du. Behekoan, gazteen 60%k pentsamendu suizidak izan ditu, inkesta baten arabera. Goiko berrian, abenduaren 16irako ezarri dute beste bi eskumen eskualdatzea. Eskuineko berrietan, alde batetik von der Leyenek CE berria ultraeskuinari irekitzaio. Beste alde batetik Israelek orain Gazako biztanleengan biltzen ditu bere bombak. Amaitzeko maite zaitugo kolosala Pirritx, Porrotx eta Marimototxi. Berriaren argazki nagusian Benito Lertxundi atzo Gernika Lumoko Jaialai frontoian. Titularrean udazken koloretan esan du agur. Benito Lertxundik musika utziko du, 60 urteren ondotik. Pozik dago, ongi tratatu nau lanbideak dira bere hitzak. Beheko argazkian Isabel Jaurena eta Olatz Silva berriako kazetariak ditugu. Titularrean berriaren feminizketak seria irabazi du Ricardo Arregi kazetaritza saria. Goikoan berriz Damaris Egurrola dugu Olympique de Lyon taldeko futbolaria. Honen hitzetan, hazten eta hobetzen jarraitzeko eta titulu gehiago irabazteko grinaz nago. Honen beheko argazkian Jose Ramon Bengoetxea dugu. Honen ustetan, helburu nagusia da pertsona guztiak zainduta sentitzea. Erdiko berrietan, alde batetik, kostaldearen eta zinematografiaren kudeaketa hartu du Jaurlaritzak. Beste alde batetik, playback novela aurkeztu du Miren Amurizak. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian ikusi zuzenean Nafarroako ekonomia zirkularrari buruzko saio berezia. Euskal Herria Irratiaren saio zeinen egoitzatik. Entzun FM-ko 88.3an edo ikusi hemen. 9:00 11:00 izango da. Egungo egoera arrakastadun adibideak etorkizuneko erronkak. Elkarrizketatuen artean Mikel Irujo kontseilaria eta ekonomia zirkularrean diharduten Lakturale edo Biosasun bezalako enpresen ordezkariak izango ditugu. Eskuineko berrietan, Goikoan Zizurko EH Bilduko Ander Loyolaren hitzetan, haur eskola berri batek erantzunen lioke hobeki herriaren errealitateari. Zizur nagusian gaur eztabaidatuko dute osoko bilkuran herrian aurreskolak eskaintza handiagoa egiteko dagoen beharrari nola erantzun. Egungo Pakita Ansa aurreskola handitzeko proposamena dago mahai gainean eta berri bat eraikitzeko aukera ere bai. Zizurko EH Bildurentzat egokiago erantzunen dio herriak duen beharrari eraikin berri batek. Behekoan Karmele Solaguren sakabanaketa politikoaren biktima gisa aitortzea eskatu dute. Atzo arratsaldean Egiari Zor Fundazioak eta Karmele Gogoan plataformak Nafarroako gobernua eta parlamentua interpelatu zituzten, eta eskatu aitortza ofizial bat egiteko euskal presoi ezarritako sakabanaketa eta urruntze politikoen biktimei.
Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Sugoi Etxarriekin gaude. Kaixo, Sugoi, zer moz? Kaixo. Bueno, Euskal Herrian euskaraztetik manifestazio bat antolatu duzu, ezta? Abenduaren 7irako, Durangon. Eta, bueno, zergatik antolatu duzu, kontatu diguzu pixka bat. Bai, manifestazioaren leloa izango da Euskaraz bizitzeko Euskararen Errepublika. Duela aste bete inguru, Euskalgintzaren Kontseiluak, hau da, Euskararen aldeko eragile edo talde desberdinak biltzen dituen taldeak edo elkarteak, iragarri zuen edo esan zuen Euskara eta gure hizkuntza komunitatea dagoela larrialdi linguistikoan, eta larrialdi egoera horren aurrean guk uste dugu dela momentua larrialdi horretatik ateratzeko irtenbidea nondik joan behar den erakusteko. Eta EHR-en edo Euskal Herrian euskarazen ekarpena bada gure ustez iparra hortik joan behar dela adieraztea, eta horregatik uste dugu independentzia beharrezkoa dugula benetan gure hizkuntza egoera on batera eramateko eta iristeko, eta horregatik lelo hori. Eta aldarrikapen zabal horren barruan, aldarrikapen zehatzagoak dituzue? Egia da, aurreko urtean egin genuela Euskaltzara independentisten topaketak, egin genituela, eta bai horre atera genituela arlo edo zergatik behar dugun independentzia, eta Euskararen aldeko borrokatik arago ere, uste dugu beste borroka batzuk ere ipar hori edo markatua dutela, feminismotik edo bestelako borroka batzuetatik, eta beraiekin elkarlana hasten ari gara, oraindik asko dugu egiteko, baina uste dugu Euskararen Errepublika ez dela bakarrik Euskararen Errepublika izango, baizik eta beste aldarrikapen batzuk eta beste borroka batzuk barruan izango dituela. Eta zergatik iruditzen zaizue bere bizikoa Euskararen Errepublika izatea? Uste dugu batzuetan independentziaren alde egin denean, argudio desberdinak erabi izan dira, eta egon daiteke tentazioa independentzia lortu eta euskara alde batera uzteko, euskara bigarren mailako helburu bezala uzteko. Gure ustez, Euskararen Errepublika modu bat esateko independentzia prozesu horrek edo independentzia horrek eduki behar duela erdigunan euskara, gure hizkuntza delako eta gure hizkuntza aurrera egiteko beharrezkoa duelako estatua, baina baita ere gure herriak aurrera egiteko beharrezko izango delako hizkuntza. Horregatik da pixka modu bat hori erdigunean jartzeko. Eta lehen nahi duzu larrialdi egoeran gaudela, uste duzu urrun gaudela helburutik? Asko egin da, eta 50-60 hamarkadan hasi zen Euskararen aldeko borroka horrek eman ditu fruitu asko eta asko lortu da, baina oraindik oso urrun gaude egoera osasuntsu batean egoteko, eta euskarak benetan Euskal Herrian erdigunean egoteko eta gure egunerokoan arazorik gabe euskaraz bizitzeko eta euskara lurralde honetan hizkuntza nagusi izateko. Orduan asko egin da, baina asko falta da. Hori dudik gabe, eta azken urteetan Euskararen aldeko mugimenduak eman dituen emaitza horiek estankatuta daudela, ja 15 urte badira, eta baude sintoma batzu baita ere kezkagarriak atzera egin dezakegunak. Hor dago baita ere oldarraldia, gero igual komentatuko duguna, pentsatzuk. Baina, guzti honen aurrean uste dugu behar dela olatu berri bat, eta olatu berri horrek hartuko ditu forma asko eta leku desberdinetatik egin behar dugu. Baina, zentzu hortan kalera ateratzea ezinbestekoa da, elkartzea, gure aldarrikapenak Euskalean egotea eta astintzea pixka. Eta nola ikusten duzu egoera orain? Badirudi orain eraso asko jasotzen adituela euskerak. Nola ikusten duzu egoera? Bai, guk ikusten duguna da
estankamendu hortan ikusi gaituztenean, batzuk ikusi dutenean euskararen aldeko bultzada hori, pixkat lasaitu dela edo mantxotu dela, aprobetxatu dutela eta ari direla atzerakada bat planteatzen, lortu ditugun eskubideak, lortu ditugun espazioak, berriz murrizten edo gutxitzen. Orduan, guk ere ulertzen dugu hau ez dela fenomeno isolatu bat, euskararen kasuan bakarrik gertatzen dena, baizik eta badagola joera orokor bat mundu mailan ari dena erreakzioa planteatzen, eta atzerakada, eskubide atzerakada, emakumeen eskubideetan, migranten eskubideetan, langileen eskubideetan, eta barrez. Eta orduan, uste dugu baita logika berdinean funtzionatzen duela zapalkuntza honetan ere ez. Euskara hizkuntza gutxitu bat da, borroka askoren bidez lortu da espazio batzuk irabaztea, eta ari zaizkigu horiek kendu nahian, ez? Orduan, alde batetik baita ere, uste dugu Durangoko manifestazioa izango dela nolabait fronte euskaltzale antifasista edo kaleratzeko modu bat. Hau da, euskalgintzatik, euskaren aldeko mugimendutik erreakzioari eta atzerakada horri ez esateko modu bat. Osea, eskuin muturraren gorakadak ere eragina duela uste duzu, bezik igual Nafarroan, ez? Guk uste dugu baietz orokorrean, Euskal Herri osoan handitu dira Euskararen kontrako diskurtsoak, epaileak hartzen ari dira Euskararen kontrako erabakiak, sindikatu batzuk ez, talderdi eta sindikatuen artean, uste dut seinalatu behar dira bereziki ezkertiar, bere burua ezkertiar jotzen duten horiek ez, PSOE, Comisiones Obreras, UGT, horiek ari dira etengabe Euskararen kontrako diskurtsoak eta erabakiak eta epaitegietara eramaten euskararen eskakizunak eta lanpostuetarako eta horiek ari direla nolabait logika hori indartzen eta hori da seinalatu nahi dugun gauzetako bat. Europatik ere berri onak etorri dira, ez? Ez zentzutan? Euskararen onerako, esan nahi dut. Bai, esatuzu ofizialtasunaren hauzia, hori ustut konpondu gabe dagoela guztiz, ez dago erabakita, baina, pauso interesgarri bat izan daiteke, batez ere, igual gure bizitzaren egunerokoan ez du eragin handirik izango, seguraski, gure eguneroko bizitza ez da tramite horietan oinarritzen, ez? Baizik eta kaleetan eta gure zerbitzuetan eta bar. Baina, bai kontraesan bat agerian utziko lukela ez, adibidez Euskal Herrian bertan euskara ofizialez izatea eta Europan bai ez. Zergatik Iruñean ez den ofiziala euskara eta zergatik bai Europan ez. Eta horrek emango luke baita ere jokua gure ustez hortik tiratzeko ez. Eta euskararen aurkako erasoak bakarrik kanpotik etortzen direla uste duzu edo barrutik ere planteatu behar dugu zergatik ez dugun erabiltzen euskara? Nire ustez egonda joera ez, azkeneko urtetan autofustigatzekoa baita ere euskaldunok gure burua eta esateko ezagutza ari da gorantz egiten eta ez dugu erabiltzen eta erabidea ez doa gorantz. Baina, orain dela gutxi atera da ikerketa oso potente bat, Iñaki Jurrebaso izeneko soziologo batek, atera du ikerketa bat euskararen egoera aztertzen, bere historia, datuak dauden historia guztian zeharrez. Eta atera duen ondorioa justo kontrakoa, ez? Orain arte pentsatzen genuen ezagutza da gure indargune, bagoazelako gorantz, eta erabileran faiatzen dugu. Eta, ikerketa honei esker badakigu gure indarguneetako bat dela erabilera, ez? Ze ezagutza kontutan hartuta Euskal Herrian kalkulatu du gutxi gora bera 100 elkarrizketetatik gehienez izan daitezkela euskeraz 15 inguru, 15%. Eta kalean neurtzen den erabilera 12%koa. Orduan, askoz hurbilago gaude erabilera maximotik, minimotik baino, ez? Eta orduan, benetan arazoa da estrukturala, oraindik Nafarroan ikasleen erdia, baina gehiago dijoa G eredura, euskararekin inongo kontakturik ez dagoen eskoletara. Orduan, gure inguruan etengabe ez, baldin badago jendea ez dakiguna euskara ez dakin edo ez, seguraski ez daki
eta guzti hori, ezin dugu erabileraren zama gure gain jarri. Baita ere egia da, gure ustez kontzientzia bat berreskuratu behar dela, Euskaldunok kontzientzia bat berreskuratu behar dugula, gure hizkuntza eta gure komunitatea nola dagoen, eta horren bidez gure implikazioa eta motivazioa indartu erabiltzeko, eta behintzat Euskaldunon artean euskeraz egiteko, baina hori gure ustez etorriko da ez autofustigamendu batetik edo derrigortze batetik, baizik eta kontzientzia hartze batetik. Eta ezberdintasunak ikusten dituzu landa eremuan eta hiriaren artean, erabileran? Bai, hombre, azkenan argi dagoena da, ezagutza maila geroz altuagoa izan, erabilera maila ere altuagoa dela. Eta hori, herri Nafarroaren kasuan adibidez, iparraldeko herrietan ezagutza handiagoa denez, erabilera handiagoa da. Eta hori gero hor badago beste kontutxo bat, euskalkia edo ez euskalkia, eta uste dut hor ere konplejo asko kendu behar ditugu, eta ez dugula, euskara batua gutxietsi behar, eta euskalkirik ez dagoen herrietan, edo euskara batua ere nolabait bihurtzen ari dela euskalki bat, eta hor baita ere euskaldunok konplejo batzuk kendu behar ditugula gure barrutik, Eta ohiturek ze paper jokatzen dute euskararen erabileran? Ze, klaro, hemen Nafarroan eta Euskal Herrian oso ohiturazko pertsonak gara. Bai, baina hori, azkenan eske berdina da, da zirkulo bat. Ohitura aldaketak bultzatu behar ditugu, dudik gabe, kontzientzia hartze batetik, lehen esan duan bezala, kontzientzia hartu behar dugu gure hizkuntzaren egoera zein den, eta guk ikusi bakoitzak gure inguruan ze harreman ditugun euskarazkoak ez direnak eta izan daitezkenak, eta horiek aldatzen saiatu Baina hori da parte bat, eta beste parte handiago bat, maila sozialean, da ezagutza unibertsalizatu behar dela, mundu guztiak euskara ikasi beharko lukeela, gu euskaraz bizi nahi dugunok euskaraz bizi ahal izateko, bestela ez dago berdintasunezko egoera bat, Eta zer iruditzen zaizue Euskaraldia bezalako ekimenak? Euskaraldia balio dezake, ohitura aldaketa horiek, komentatu ditugun ohitura aldaketa horiek bultzatzeko edo, eta udaberrian dugu beste edizio berri bat, eta ikusiko dugu baita ze emaitza ematen dituen. Eta euskalduntze prozesu horretan, uste duzu euskaldun zaharrak oso exigenteak garela edo direla? Ikasten ari direnekin esan nahi dut. Nik uste dut nahiko orokorrean izaten garela nahiko gustatzen zaigu, jendeak euskara ikastea eta bere euskara hobetzea, eta lehen esan dut daude hor guri sartu dizkiguten konplejoak eta gure artean sortzen ditugun beste batzuk eta gainditu behar ditugu, dela euskaldun motak sailkatzea eta esatea batzuk dira lehenengo mailakoak, beste batzuk bigarren mailakoak, euskara onena hitz egiten dena eta guztiek balio dute, euskara berriak, euskara zaharrak, euskara sortzen dugun euskara batek, asmatua, pixkat behar dugu guztia, Bai, baina batzutan ematen du lotxa hori dela aitzakia ez erabiltzeko, Hori, eta lotxa bada paralizantea eta askotan horrek eragiten du baita ere erderara pasatzea, baditugu konplejoak kanpotik datozenak, beste batzuk sortu ditugunak, orduan gainditu behar ditugu. Eta zuk uste duzu dela euskarari gertatzen zaizkion arazoak bakarrik edo hizkuntza gutxituen zera da? Bai, azkenan hizkuntza gutxitua duten espazio edo herri guztietan antzeko fenomenoa gertatzen dira, badago hizkuntza dominante bat eta hizkuntza zapaldu bat, eta orduan hizkuntza dominantea bultzatu nahi duen horrek mekanismo desberdinak sortzen ditu akonplejatzeko, gutxiago, hizkuntza gutxitu hori kulturalki balio gutxiago emateko,
eta guk ere hori bizi dugu, eta urte askotan zehar hori bultzatu da, gure aitona amonei sartu zitzaizkien kriston konplejuak, beldurrak eta zigorrak eta bar euskaraz hitz egiteagatik. Baita ere lotzen zen euskara satiekin, ez? Eta guzti horri aurre egitea edo buelta ematea ez da erresa. Baina hori da gure erronka baita. Eta hau guztia salatzeko Durangon, abenduaren 7an manifestazioa egingo duzue, eta zergatik Durangon? Bai, duela 45 urte sortu zen Euskal Herrian euskaraz, Durangon, eta Durango bai dela Euskal Herrian mundu Euskaren aldeko mugimenduaren edo mundu euskaltzalearen referentzia bat, ez? Baita ere urteroko azoka bertan egiten da, eta uste dugu badela momentua lehen esan dudana, ez? Kalera ateratzeko, astintzeko, gure hizkuntzaren egoeraren larrialdi egoeraz kontzientzia hartzeko, eta uste dugu dela oso zita garrantzitsua. Jasaten ari garen erasoen aurrean eta gure hizkuntza dagoen egoeraren aurrean euskaltzaleak eta aktibatu behar garelako, eta elkartu eta sentitu bakoitza igual bere egunerokoan, ez? Badabil bakoitza bere saiakerak egiten eta batzutan dira oso frustranteak, goazen elkartzera eta goazen sentitzea ez gaudela bakarrik, ez? Eta bagola jendetza bat berdin pentsatzen duena, berdin bizitzen duena, eta hortarako aukera bat izango da. Eta manifestazio hau aurkezteko eta manifestazioaren berri emateko hainbat hitzaldi egin dituzu, ezta? Kontatu dezakezu pixka bat? Bai, egin dugu olako bira bat Euskal Herrian zehar, adibidez Iruñan aurreko asteazkenean egin genuen aurkezpena, eta aurkezpen horietako batean, batzuetan, Iruñan barne, izan dugu baita ere Gorka Torre, iparraldeko militante euskaltzalea, Euskal Herrian euskarazteko kidea dena, eta bera jasaten ari da errepresio ekonomikoa, hau da, 4.000 euroko multak edo isunak jarri dizkiote, Frantziako estatutik, Euskaren aldeko ekintza desberdinak egiteagatik, ez? Eta horren, izan genuen pixkat, berak deitu du intsumiziora, ez? Euskaldunok deitu gaitu jartzen diguten marko horretatik haratago joateko eta arau injustuak desobeditzeko intsumizioa egitera. Eta pixkat horren inguruan solasalditxo bat egin genuen, eta gero izan genuen Iruñerriko rapero, 6 rapero, osatu zuten olako kontzertutxo bat denen artean, elkartasun kontzertu bat dirua biltzeko kausa hortan laguntzeko. Gorka Torrek erabakia du epaiketa horietan ez parte hartzea, ez badiote euskaraz deklaratzen uzten, ez? Eta bigarren epaiketa da, 3. bat egongo da, segurazki. Bigarren epaiketa da ez diotena euskaraz deklaratzen utzi, eta berak ondorioz ez duena parte hartu, ez? Eta berak mugimendu horren bidez nahi du ikusarazi bizitzen dugun zapalkuntza hori. Gai horretan ere Europak jartzen ari du abiapuntu bat, ez? Ikusiko dugu. Guk ez dugu itxarapen handirik Europatik azkenan estatuei ez dugu uste jarriko dienik olako muga edo jarriko dizkienik olako baldintzak hizkuntzaren arloan, zoritxarrez. Ojala baietz, baina ez dugu uste. Baina, aber zer ematen du, ikusiko dugu zer ematen duen ofizialtasunaren historia horrek. Ikusiko dugu. Eta manifestaziorako ez dakit autobusak eta antolatu dituzue? Bai, Iruñetik autobusa antolatu dugu, beste herri batzuetatik ere bai, baina Iruñekora izen emateko izango da pixkat goiz atera eta arratsaldeko goizeko 9:00 atera eta arratsaldeko 7:30 itzulera, pixka da itare Durangoko azoka denez eta eguna probesteko.
Eta hori izena emateko esango dut telefono zenbakia. Bai, esan. 640-602-301 zenbakiaren bidez, WhatsApp bidez edo deituz izen emateko aukera dago. Eta, zu Goia bukatzeko, zer da egun honetaz espero duzuena? Espero duguna da euskaltzaleok elkartzea, gure aldarrikapenak kalera eramatea, eta larrialdi linguistikoaren kontzientzia horretan sakontzea, eta hortik ateratzeko, egoera hortatik ateratzeko determinazioa dugula adieraztea baita ere. Eta gero lehen esan dudan bezala baita ere, eraso horiek egiten ari diren eragile horiei esatea, eraso horien bidez ari direla olatu erreakzionario hori elikatzen, eta beraiek ikusiko dutela, baina guk horren gainetik aurre egingo diegula erasoi eta elkartuta gaudela, eta geroz eta gehiago elkartzera goazela. Zu Goi, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta beti bezala ongi informatzeagatik. Eta deialdia luzatzen dugu, abenduaren 7 Durangon, eta ea zer moduz joaten den. Eskerrik asko. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Eguzkia jaun eta jabe hegoaldeko zenbait lekuetan izan ezik, bereziki Ebro bailaratik gertu. Toki horietan, goizean goiz agertu den behe-lainoa iraunkorra izan daiteke. Egunaren hasieran eta amaieran hotza egingo du. Egunaren erdiko orduetan giroa epela izango da. Kantauri isurialdeko zenbait lekuetan temperatura maksimoak 20 gradutik gorakora izango daitezke. Hego haizea leuna izango da. Aldaketa handirik ez ostiralean, zeruan hodei gehiago agertuko dira, batez ere eguerditik aurrera. Baina erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak izango dira eta giroa berriro ere eguzkitsua izango da. Hegoaldeko zenbait lekuetan behe-laino iraunkorra ager daiteke, bereziki Ebro ibarrean. Hegoaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean kostaldean brisa. Temperatura maksimoak igo egingo dira, batez ere barnealdean. Minimoek berdintsu jarraituko dute eta hegoaldeko zenbait lekuetan izotza egin dezake. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Ander Lipusekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi. Minan antzeslana aurkeztera zatoz, ezta? Bai, hala da. Ja urrian estrenatu genuen eta orain Euskal Herriko antzoki ezberdinetan ari gara lanean. Ja zorionez emanaldi desente egin ditugu eta orain lesakan tokatzen da. Horrekin sartu baino lehen, Arte Drama konpainiak antzesten duzue. Eta, hitz egin pixkat honen inguruan, noiz sortu zen, zenbat zarete? Nire ibilbidea hasi nintzen lehenango antzerkiola imaginarioarekin, eta behin taldea desegin zenean Arte Drama, arte eszenikoen plataforma sortu genuen. Ezberdintasun edo gure euskarrietako zutaberik garrantzitsuena da hautu oso garrantzitsua hartu genuela euskaraz sortzea bakarrik, euskaraz aritzea antzerkian, eta arrezkero hau izango zen 2006an, eta arrezkero Euskal Herriko plazetan gabiltza euskarazko antzerkia egiten. Hainbat antzeslan sortu dugu, Arte Drama bezala, eta baita ere beste talde batzuekin koprodukzioan. Batez ere esanguratsuenak dira Axutekin egin ditugun antzeslanak. Iparraldeko antzerki kolektiboa Fuxia nahiek eramaten dutena edo gidatzen dutena. Eta nondik nora joaten zarete antzesten?
Bueno, gure eremua geografikoki Euskal Herria da. Orain adibidez, Leicester Siberuan ere egongo gara, eta Euskal komunitateari zuzendutako antzeslanak dira gehien bat. Noizean behin inoiz batzutan beste leku batzutara ere joan gara, Frantzian Tardesera edo Korsikara adibidez, edo Madrilera, baina beti ere euskaraz eginez eta kasu horietan goi tituluak erabiltzen ditugu, baina beti ere euskaraz. Eta, bueno, oraingoan Milan izeneko liburua antzeztaratu duzu, ezta? Amets Arzaiu zena? Bai, hala da. Berez duela 5 urte Amets Arzaiuzek Ibrahima Balderen historioa kontatzen duen Minan liburua plazaratu zuen, duela 5 urte, Susa argitaletxearekin, eta testu horrek, idatzi horrek, literatur lan horrek, izugarrizko arrakasta eta oso irakurria izan den liburu bat izan da, ezta? Bertan Ibrahima Balderen historioa kontatzen du, bera Ginea Konakrin sortu zen, eta berak ez bazuen bere buruan Europara bidaiatzea, bere anaiak etxetik ihes egin eta bizitza hobeago baten bila abiatzen da, eta Libiatik barku bat hartzen du eta bertan bizitza galtzen du, ezta, itsasoan. Historio krudela da, historio oso gogorra da Ibrahima Balderena, bere bidaia osoa Konakriko bere txiki aurra zeneko garaia kontatzen du, gero anaiaren bila abiatzen denean da hor pairatzen dituen torturak, basamortua nola zeharkatzen duen, nola esklabo bezala tratatzen duten eta hartzen duten, eta bizipen guzti hori Ametsek hartu zuen, eta idazkera oso simple, xume, baina modu oso poetikoan idatzi zuen, eta gogorrean, eta ez batzen hasiera baten nire ideia hori antzerkira eramatea, ezagutu nuen dramaturgo bat, Timberlake Wettenbaker, berak itzuli zuen, lehen itzulpena egin zena, ingelesera izan zen, da berak egin zuen itzulpena, Little Brother deitu zuena, eta beraien asmoa, bere asmoa zen antzerkira eramatea Londresen Ibrahima Balderen eta Ametsen historio hau, ezta? Azkenean, bertan bera gelditu zen Londresen antzokitara eramateko asmoa. Orain badakigu maiatzean estrenatuko dutela Londresen, baina nik aipatu nion Timmeri pena zela euskaraz sortutako obra bat euskaraz ez ematea antzerkiz, ezta? Eta orduan aurkitu nituenean aktore egokiak historio hau gorpuzteko, Timekin batera Amets eta Ibrahimarengana jo genuen, eta asko kostatu zitzaien baiezkoa ematea, batez ere benetako edo egiazko historio bat delako, eta zauri asko daudelako hor, ez da historio horren baitan, baina azkenean baiezkoa eman ziguten bai Ibrahimak eta bai Ametsek, eta duela gutxi gora bera 2 urte hasi ginen gorpuzten, antzeslana bilakatu den Minan hau, eta orain plazaz plaza gabiltza. Eta Minan obrak oihartzun handia izan du, hainbat sari jaso ditu, eta horrek ez dizue ezakit presioa handitzen? Bai, normala da, jendeak espero du zerbait, oso irakurria izan den liburu bat da, eta erronka etzen erresa, ezta? Baina nik uste dut zorionez baita ere Amets nahiko sorkuntza prozesu guztian oso hurbiletik jarraitu du egiten ari ginena, eta hori ere abantaila bat izan da, ezta? Jakitea egiten ari ginen hori zuzena eta egokia zela, ezta? Eta gero azkenean, antzerkia beste kodigo bat da, beste lenguaia mota bat da, eta uste dut
azkenean emaitzarekin, ni neu behintzat oso posik nago, zuzendari moduan, eta taldeak lan handia egin du, eta taldea ere oso posik dago emaitzarekin, oso posik gaude. Eta uste dut publikoak ere eskertzen duela, iristen den antzeslan bat dela, eta publikoa oso unkituta ateratzen dela antzeslan honetatik. Azkenean oso pilpilian dagoen gai bat da, migrazioarena hor gure begi aurrean pairatzen dugun egoera nahiko askotan komunikabideetan eta edabideetan zenbakiak baino ez ditugu ikusten, ez dakit zenbat hil dira, bidasoa zeharkatzen migratzaile bat hilda, baina zenbaki hoien atzean pertsonak daude eta guzti hori humanizatzea eta ikusgarritasun bat ematea horren atzean pertsona batzu daudela eta historio oso gogorrak daudela, uste dut beharrezkoa zela eta uste dut lortzen dela. Hasiera batean minanen idatzi horrekin, baina orain antzerkiaren bitartez ere lortzen dugula jendeari helaraztea eta jendea ukitzea eta hunkitzea. Zu zuzendari izateaz gain ere antzesten duzu obra, ez da? Bai, hala da. Alde batetik Sanbudia dago, berak azaleratzen du, gorpuzten du Ibrahimaren personaia, eta gero beste 3 aktore gaude oholtza gainean, Mikel Kaie, Eiara Irazusta eta ni neu, eta guk pixka bat Ibrahimaren historio hori horren kontakizuna laguntzen dugu halako koro lan bat bezala eginez, ezta? Ibrahimaren paisaia, espazio, egoera eta personaia ezberdinekin aurkitzen da eta guk personaia ezberdin horiek eta paisaia horiek irudikatzen laguntzen dugu obran zehar. Esango nuke obrak 2 maila bezala dituela, alde batetik dago Ibrahimaren kontakizuna, eta kontakizun hori publikoari zuzentzen zaio, norden kontatzen du nola bizi izan duen bere bidaia hori, eta gero kontakizun hortik aparte, bera antzerkiaren munduan edo antzerkiaren ekintzan sartzen da, eta publikoak ikusten ditu personaia horiek, egoera horiek, Afrikaren ibilbide hori, irudikatua argiaren, eszenografiaren, personaien eta jantzien eta musikaren laguntzaz. Eta nola prestatzen zarete aktore moduan zuena ez den zauri bat ezakit antzesteko? Bueno, gurea ez da, baina gure egin dezakegu, ez da? Eta guk ere empatia bat sentitu dezakegu horrekiko. Euskaldun bezala, euskaldun askok ihes egin behar izan dute gure herritik eta badakigu hori zer den edo pentsatu edo sentitu dezakegu esperientzia hori zer izan daitekeen, ezta? Hortaz aparte, gurekin ari diren aktoreak, adibidez, Sanburen kasua, berak ez zuen bizi bidaia hori, baina bere aitak bai, ezta? Eta ensegu batzutara etorri izan da bere aita, eta bere aitarekin hitz egiteko aukera izan dut. Eta berak kontatu izan dit nola egin zuen berak ere bere bidaia. Eta Basamertuko pasarte oso bortitzak kontatu dizkigu, nola ikusi duan jendea hiltzen. Orduan, guk ez dugu bizi izan, baina bai hurbiletik, batez ere lanean ari diren aktoreek, ezta? Aktoreak adibidez, Mikelek bere anaiak oraindik, bere anaia bat adibidez Libian dago, programa baten zain, ezta? Mediterraneoa zeharkatzeko zain. Beraz, badugu esperientzia horren hurbiltasuna eta kontakizun horren pintzeladak edo bizipenak nahiko hurbilekoak dira. Nik uste dut azkenean begiak pixka bat zabaldu behar ditugula eta ikusi gaur egun gure ondoan
bizi diren beste komunitate batzuk hoiek, esperientzia hoiek bizi izan dituztela eta hoiekin empatizatzea beharrezkoa dela. Eta zuentzako obra hau egitearen gauzarik zailena zer da? Bueno, niretzat, lehenengo eta behin, lehen aipatu dudan erronka hori, ezta? Jende askok irakurri du ametsen idatzi hori, Susan publikatutako idatzi hori, eta jendeak agian esperientzia bat bizi izan du bakoitzak personala, ezta, hori irakurtzerakoan, ezta. Orduan, esperientzia personal hori komunitate bateri antzerkitik plazaratzea, etzen erresa, ezta. Baina uste dut pixka bat idazkera horren kodigoak antzerkira eramaten saiatu gara, bere sinpletasunean kontakizun hori ematea antzerkiaren bitartez, eta gero gauza asko ezabatu behar izan ditugu, dena ezin genuen kontatu, ezta? Bestela antzeslanak 3 ordu edo 4 ordu iraungo zuen, ezta? Eta guzti hori ordu bete eta erdiko kontakizunean esartzea, etzen lan erresa, ezta? Eta personaia asko, egoera asko agertzen dira obran zehar, eta guzti hori irudikatzea, adibidez kartzelatik ihes egitea lortzen duenean, pasamortua, guzti hori modu oso sinplean eta antzerkiaren kodigoetatik kontatzea, esen erresa, baina azkenean hori gure lana da, sortzaile asko ibili gara lan hau gauzatzen, alde batetik, ni zuzendari bezala egon naiz, baina kanpotik Philippe Duco bezalako Parisko koreografo bat eukidut zuzendari laguntzaile lanetan, Axut kolektiboko Manesh Fuchs eukidut aktorearen lanean murgilduta eta laguntzen baita ere, eta gero beste antzerkiaren beste alor oso garrantzitsuak diranak, adibidez estenografia, jantziak, musika, argiak, guzti hortan lan talde bikain bat eukidut, nire ustez, eta guztion laguntzarekin eta ideiekin lortu dugu minan, gure minan bat sortzea, ezta? Ni azkenean ia apenas egon naiz Afrikan, gutxi ezagutzen dut Afrikatik, baina etzen Afrikaren irudi folkloriko bat ematea eta Afrika irudikatzea. Azkenean inporta zitzaidana eta beharrezkoa ikusten nuena zen Ibrahimaren historio hori ondo kontatzea, xamurtasunez, krudeltasunez, eta bertan agertzen diren personaia on eta txar guztiak hoiek ongi irudikatzea eta publikoari helaraztea Ibrahimaren bidaia gogor hori. Hori ere galdetu behar nizun, estenografian, liburuan agertzen dira irudiak, ez? Eta gero obran hori irudikatu duzue argazkietan ateratzen den bezala, edo aldatu duzue? Horretan nahiko fidela, edo izan naiz oso fidela testuarekiko eta kontakizunarekiko. Niretzat etzen erresa, ezin duzu fikzionatu benetako istorio bat, edo behintzat nire erabakia zuzendari bezala hori izan da. Dramaturgiak eskatzen zuelako ez dakiz kontakizun bapatean handiago egitea, edo hori etzen nire bidea, edo nire autua. Oso fidela izan naiz testuarekiko, eta nire saiakera guztia fideltasun hori mantentzea izan da. Kontakizuna bere heinean mantentzea. Egia da, 3. Partean gauza asko ezabatu ditudala, dramaturgiak antzerkiaren ikuspuntutik eskatzen zuelako bukaeraruntz joatea. Hau da, Marokon Nadorreko basoan daudenera, horko bidaia hori askoz ere moztuago dago, eta beste
erritmo bat hartzen du antzeslanak, baina bere heinean oso fidela izan gara historiari eta bueno, ez da erresa izan, ze pasarte batzuk zailak ziren nola kontatu gartzelako iesaldia, edo nola kontatu basamortua, basamortuan ibiltzen ari dela, edo nola kontatu esklaboen edo migratzaileak kanpo eremuetan dauden 600 pertsona hor daudela kontatzea, ez da? Baina nik uste dut irudimenarekin antzerkiak permititzen duela kontakizunaren pasarte horiek beste modu batean kontatzea. Azkenean, pixka bat ipuin kontalariaren rola hartu dut, ipuin kontalari batek dena imaginaziotik kontatzen du eta jendeak aktorearen lanaren bidez ikusi behar du aktore horrek kontatzen duena, eta hori izan da azkenean autua, ez da? Oso modu sinplean dena kontatzea eta transmititzea. Historia oso gogor baten aurrean gaude, baina zuri zer da gehien hunkitu zaituena? Bueno, pasarte oso gogorrak daude, badago pasarte bat esklabo bezala hartzen duenean gizon sar batek Libian oiotoki batean, bertan oiotokian hangarrean ukitzen du preso edo esklabo moduan oioi jaten ematen egunak eta egunak, ez da? Ia jateko eman gabe eta ez dakit, momentu hori, pasarte hori oso gogorra da. Badaude beste pasarte batzuk agineko min handiakin dagoenean eta alfombra baten ariarekin agina ataratzen duenean, adibidez pasarte hori ez dugu sartu antzeslanean, baina momentu oso gogorra daude, edo torturak pairatzen dituenean, badaude pasarte batzuk oso gogorrak diranak, edo nadorreko basoan daudenean, eta eurak poliziagatik ies egitea lortzen dutenean, baina adibidez emakumeak ezin dutenean ies egin, ze besoetan aurrak dituzte eta aurrekin ezin dute korrika egin, eta orduan jipoituak eta bortxatuak dira emakume guztiak. Oso pasarte gogorrak dira eta oso zaila da bizi ez duen antzako hori irudikatzea, krudelkeri guzti hori irudikatzea, eta Afrikan barna eta baita ere Europan dauden mafia guzti horiek eta nola probesten diren, nola aprobetxatzen diren pertsonen desgraziekin eta pertsonen beharrekin guzti hori irudikatzea oso gogorra da eta uste dut beharrezkoa. Eta zeintzuk dira obra honetaz eta istorioaz orokorrean atera dituzun ikasketak? Bueno, ikasketak beti daude, ez da? Asko irakurri edo begiratu dut migratzaile hauen egoerari buruz. Niretzat da gai bat asko ikutu nauena eta beti ez dakit alako sensibilidade bat sentitzen dut migratzaileekiko. Hau ez da lehen obra migratzaileen gaia ikutzen duguna, arte drama bezala. Lehenago beste bi obra eginak ditugu, lehena etxekoak izan zen, eta duela bizpahiru urte beste antzeslan bat migratzaileen gaia ikutzen genduena, edo exilioarena, atzerrian lurra garratz deitu zena. Orduan da gai bat niretzat hor dagoena eta niri asko ukitzen nauena, ez da? Arrazakeriaren gaia baita ere, ez da? Orduan niretzat beti da ikasketa bat eta bideo hori jorratzea eta publikoari mai gainean edo antzerki holtza gainean jartzea ezinbestekoa dena, ezta? Eta gero ikasketa beti da sorkuntza aldetik eta guzti hori nola eramaten duzun eta beti da ikasketa bat. Eta beti da ikasketa bat baita ere lantalde berri bat daukagulako oholtza gainean, ezta? Beste 3 gaztekin ari naiz lanean, Sanbu Diabi, Eiara Irazusta eta Mikel Kaie, nerekin konparatuta oso gazteak dira eurak eta eurekin asko ari naiz ikasten eta asko ari naiz disfrutatzen
bira honetan, ez da. Jada, bira dola hilabete batzuk hasi zineten, ez? Eta, zein da feedbacka edo jendearena? Bueno, oso posi gaude eta harrituta eduki duen erantzunarekin, ezta? Zorionez antzoki guztiak betetzen ari gara eta hori aktore batentzat edo konpainia batentzat, antzerki konpainia batentzat oso pozgarria eta pizgarria da, ezta? Ikustea antzokietan soldautak egiten ari garela, ez dakit, zer esan, hori ederra da, ezta? Antzokiak jendez beteta ikustea eta ikusmina sortu duela eta jendea erantzuten ari dela eta jendea antzerkira etortzen ari dela, ezta? Euskarazko antzerkiak behar du, nik uste dut beharrezkoa dela publiko bat egitea eta hortan gabiltza eta, momentuz oso pozik gaude, ezta? Publikoaren erantzunarekin eta guk azkenean hori, bai bizitzen dugu, baina herri batetik bestera ari gara joaten da, ez daukagu hori disfrutatzeko unerik, baina oso pozik gaude eta emanaldi asko egin ditugu hilabete batean 25 emanaldi egin ditugu, asko da hori. Eta hortaz aparte, baita emanaldi eskolar asko egiten ari gara, jende gaztearentzat eta hori ere gauza edarra da, ezta? Jende gaztea ikustea proiektuarekin eta antzeslanarekin inplikatuta eta antzerkia ikusten, guretzat hori baita ere edarra da, transmisio bide delako eta euskarazko antzerkia da gai hauek jorratzea ezinbestekoa delako momentu honetan. Orain, Lesaka herriaren txanda da, zer da espero duzuena? Lesakan beti baukagu harreman estua Mairu antzerki taldearekin eta jaialdira gonbidatu gaituzte oraingoan ere eta orduan guretzat harreman hoiek bereziak dira eta ez dakit antzerkia ez da bakarrik produktu bat, ez da? Nik uste dut antzerkiarekin batera herriko taldeekin eta harremanak gauzatzea eta harremanetan egotea ezinbestekoa dela. Orain espero duguna da Lesakako antzokia ere betetzea eta publikoak gozatzea emanaldi honekin, minan honekin eta han egongo gara gu gogotsu antzerkia emateko gogoz eta partekatzeko gogoz gure Ibraimaren historio hau. Bere garaian ametsek idatzi zuena eta orain guk artedramak antzerkiz ekartzen duguna. Ander, bukatzeko zuri eskerrak eman gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta zuen obra aurkezteagatik. Eta harrera hain ona izaten jarraitzen duen. Eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik eta antzokian ikusiko gara. Ondo segi, agur. Ondo segi, mila esker, aio. Orain bukatzeko parlamentuko galderekin utziko zaituztegu. Azaroaren 25ean emakumearen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna ospatu zen, eta horregatik gai honen ingurukoak izango dira aste honetarako galderak. Bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo bukatu eguna. Agur! Indarkeria matxistaren egoera orokorra oso txarra da, ez? Oso gaizki gaudela esan dezakegu, baina baita ere kontestuan jarrita mugimendu feministari esker eta instituzioetan egin den lanari esker esan dezakegu aurrera pausoak eman direla. Aurrera pausu horiek batez ere izan dira indarkeria matxista desnaturalizatzeko momentuan, askotan aipatzen zen izebergaren punta hori, baina mugimendu feministaren lanari esker ikustarazi izan dugu, zerbait estrukturala dela eta biolentzia matxista hori desnaturalizatu dela. Hau da, ez dugula ikusi erasotzaile horiek
pertsona gaixoak edo eroak izango balitz bezala, baizik eta gizarte matxista baten ondorioz sozializatzen garen pertsonak gara, eta ondorioz indarkeria matxista zerbait estrukturala da eta gure gizartean oso errotuta dagoen eskubideen urraketa bat dela esan dezakegu. Egin dezakegun balorazio ezkorra izan behar da, ezta? Zoritxarrez jarraitzen dute hilketa matxistak, zoritxarrez diot jarraitzen dutelako, eta horren aurrean bakarrik ez mota ezberdinako lanak egin daitezke, baina nik uste dut gizonok, bereziki gizonok, hausnarketa sakon bat egin behar dugula, zen motako jarrera dugun gai honena inguruan, zen motako harremanak izan nahi ditugun emakumeekin, baina oso sakona benetan. Datuak oso kezkagarriak dira, eta horrexegatik jarraitu behar dugu hausnartzen, eta horren aurrean pozgarria da atzoko manifestazio jendetsuak ikustea, eta horrek esan edu gutxienez populazioaren sektore batean ematen dela halako hausnarketa, eta horren kontra borrokatu behar dela, jarraitu behar dela borrokatzen, eta zorionez mugimendu feministak gogoratzen digu urteoro, egunero esango genuke, baina bereziki halako egunetan, atzo bezalako egunetan edo martxoaren 8an egun bezalako egunetan, orduan gogoratzen digute hor izan behar dugula jotake horren kontra borrokatzen, ezta? Ez dakit nola definitu, baina harrigarria egiten zaigu kontuan hartuz, inoiz baino informazio gehiago dugunean, halako gertakaria gertatzea, inoiz baino laguntza gehiago dugunean, inoiz baino formakuntza gehiago dugunean, halako gertakariak jarraitzea, ezta? Horrexegatik jarraitu behar dugu honen inguruan hausnartzen, borrokatzen, horren kontra borrokatzen, eta planteamendu berriak egiten. Gogoratu nahi dugu, hemen Nafarroan lege bat dugula, horren kontra borrokatzeko, 14an aho batez gainera parlamentu honetan onartuta, eta bete behar dugula lege horretan esaten dena, ezta? Eta gero gogoratu behar dugu ere beste lege bat onartu zen ere 19an, hain zuen ere emakume eta gizonen arteko berdintasunaren legea, eta hori ere bultzatu behar dugu. Eta azpimarratu nahiko nuke ere, jarraitu behar dugu bereziki hezkuntza munduan sakontzen. Eskolae bezalako programa bultzatzen, hain zuen ere berdintasuna lortzeko, ezta? Horren datza bereziki proiektu horren mamia, eta horrexegatik formakuntzan, hezkuntzan jarraitu behar dugu benetako berdintasuna lortu arte. Ikusten dugu eaiketak egunez egun ditugula, eta horrek esan nahi du bizi garela sistema patriarkal batean, ez? Eta horrek behar dituela, ez horiek arauak eta neurriak eta legebiltzarretan egiten diren legea, baizik eta estrukturala denez, gizarte guztiak egin behar dugu hor buru belarri, lan-talan, berdintasunari heltzen, ze desberdintasun horrek ekartzen ditu, dauzkagun bortizkeria guzti hauek, ez? Eta azken muturrean dira, eragiketa guzti hauek, bai emakumeei eta baita ere emakumeen seme alabai eri, ez? Orain daukagun bortizkeria bikario horri. Aurtengo datuak oso kezkagarriak dira. Atzo Naizek aipatzen zuen munduan 10 minuturo emakume bat erailtzen dela, eta Euskal Herriko datuak dira azken urteetan 5 emakume erail direla, beraz datuak oso kezkagarriak direla esan dezakegu. Baina esan bezala, hau izebergaren punta da, erailketa matxistarena, baina borrokatu behar dugu izeberg hori sostengatzen duen estruktura guztien aurrean. Eta horretarako ezinbestekoak dira politika publiko transbertsalak eta bere erroan eragiten duten politika horiek datu kezkagarri hauei aurre egiteko. Aldez aurretik jarraituko nuke bereziki datuak oso kezkagarria dira azpimarratzen, okerez banago, 10 minutuz munduan zehar emakume bat hilik suertatzen da, bai,
gizon batek hiltzen duela, konoski senitarteko batek, edo lagun batek, edo dena delakoak, baina 10 minutuz oso arras esaten da, baina datu benetan larriak kezkagarriak dira. Eta estatu mailan egunero 615 salaketa jartzen direla ere, hori ere kontuan hartu behar dugu. Beno, Nafarroako Parlamentuak egiten dabena da, adierazpen instituzionalak onartu, baina horretarako barri ditugu alderdi guztiek bere adostasuna ematea. Hemen daukagu eskuindar alderdi bat, eskuindarreko alderdi bat, eta alderdi horrek beti esaten du ez dagoela bortizkeriarik, ez daukagula indarkeria matxistarik, eta beraz ez du alde bozkatzen orduan adierazpen instituzional horiek ez dira ateatzen. Pasada bat da, orain arte ez da hori sekulan gertatu parlamentuan, baina Vox daukagu orain hemen parlamentu honetan, eta horrek egiten duena da parlamentuak daukan ahots hori ezin kaleratu, ez? Baina 2015 urtean, egin genuena izan zen ere parlamentuan bere berdintasun plan bat adostu. Eta plan horrek bere baitan zeukan, erailketa bat izaten genuenean estatuan, parlamentuak kalera ateratzen da, bere pankartarekin hori salatzeko, ez? Hori lortu genuen, eta orain lastima bada, izugarria da, oso larria da, hainbat eta hainbat egunetan kanpora ateratzea, ez? Zeren, oraindik ere, gizonek ez dute konpromesu hori hartzen, esanez, berdintasun bat behar dugula, denak berdinak garela, eta inor ez da egon behar bata bestearen menpe, eta hori gertatzen da. Esan dudana, berdintasun eza hori, berdintasun barik daukaguna, ondorio latzena da, erailketak ditugula. Nafarroako parlamentuak azaroaren 25-erako hainbat ariketa hainbat eginbide egin izan zituen, goizean kontzentrazio bat egon zen, eta arratsaldean beste hitzartze batzuk egon ziren. Baina garrantzitsuena da mugimendu feministak egin zituen deialdiak, eta nolabait kaleak hartuz, eta baita ere instituzioei apelatuz martxan jartzeko. Eta guk Euskal Herria Bildu bezala kaleetan egon ginen nolabait esateko, eta mugimendu feministaren leloarekin bat egiten dugu, ez? Lotsa aldatu behar dela eta horri eragin behar izan diogula. Eta kezkatzeko ere, eta nik uste dut azpimarratu behar dela, gaur goizan ona jaitsi baino lehen, elkarrizketa hau jaistera etorri baino lehen, egon naiz begiratzen prensa, zemotako berriak jartzen zuten atzoko manifestazioen inguruan, eta benetan hemengo guztiek azpimarratzen zuten lehenengo horrian manifestazio horiek, baina zoritxarrez estatuko eskuineko prensan bat ere ez azpimarratu baizik, eta ez dute plazaratu ez da argazkirik bat, ez da lerrebururik bat. Hori oso adierazgarria da, zen motako garantzia ematen dioten halako gai bati. Nik uste dut horren inguruan ere hausnarketa sakon bat egin behar dutela bereziki hedabide horiek jakiteko ze non kokatu nahi duten gaiztoko gai hau. Beraz, kontuan hartzeko ere. Eta gero beste aldetik ere, hemen Nafarroako parlamentuan berez ez genuen ezer antolatu, baizik eta Nafarroako gobernuak antolatzen du urte oro konzentrazio bat, eta gu batzen gara konzentrazio horretara. Ara joan ginen, diputazioaren aurrean konzentratu ginen, ara joan ginen parlamentario guztiak, eta bat egin genuen Nafarroako gobernuak antolatutako konzentrazio horrekin. Eta gero arratsaldean bakoitzak bere tokian, bere herrian, nire kasuan nahi dezatarrak egin genuen konzentrazio bat, eta horrengo ginen, gai hilketa hauek salatzen, ezta? Bortizkeri matxista salatzen. Kezkagarriak, aurtengoak, pasan urtekoak, soilik dauzkagu datuak, estadistikak 2003 urtetik ona. Imaginatu beste biktima batzuk, ezta? Beti dauzkagu historikoki datuak. Erailketa matxisten arloan, soilik hasten gera datu horiek edukitzen, errelato historiko hori edukitzen 2003 urtetik, oso gutxi da. Eta goruntz joan dira.
guk hemen erabakiak hartzen ditugu, eta erabaki horiek lega dira, lege horiek desarrollatu egin behar dira, ezta? Eta lege horiek ekartzen dizkigute, emakumeoi eta geure seme-alabei behar diren egea, behar diren neurria, landu behar dena, ez? Arlo guztietan, osasunean, hezkuntzan, arlo sozialean, hori da, ez? Parlamentuak egiten da bena. Baina oso kezkagarria dira dauzkagun zifrak. Eta horrek behar du, sakonki, berdintasunari heldu eta berdintasunaren arloan eta inguruan egin behar guztiak denon artean egitea. Guk gaur Euskal Herria Bildu bezala mahai gainean jarri nahi dugu erorien monumentuari buruz hartutako akordio politikoa, PSN geroa bai eta Euskal Herria Bilduk hartutako akordioa, guretzat oso akordio garrantzitsua da, akordio politiko bat da, nolabait bidea martxan jartzen du eta hemendik aurrera lan egin behar da Maravillas Lamberto interpretazio zentro hori martxan jartzeko, eta guretzat egoera honi 2015ko legegintzaldian hasi zen prozesu honetan beste pauso bat da, ez? Baina esan bezala hasierako pauso bat da eta oraindik lan asko dago egiteko eta gizartearen parte hartzea beharrezkoa da horretarako. Gainera Euskal Herria Bilduk asteburu hontan gure militanteei, gure bilkidei planteatu genien ea bat datorren mahai politikoak hartutako erabakiarekin, eta parte hartzearen 82% baiezkoa eman zuen, beraz horrek ematen digu baita ere segurtasun bat gai honetan aurrera egiteko. Zen ere, datorren osteguneko parlamentuko osoko bilkuran, honi buruz galdetuko diogu lehendakari ordeari, jakiteko noraino betetzen ari den aipatudan lege hori, 2014ko lege hori, emakumearen kontrako bortizkeriaren kontrako borrokatzeko lege hori, noraino betetzen ari den, zenmotako neurriak hartzen edo har dezaketen hori betetzeko, eta gero bestaldetik ere jorratuko dugu UPNren aldetik osoko zuzenketak, zergen inguruko osoko zuzenketak, eta horrekin bukatuko dugu, jarraituko dugu lege horiekin bertan bera helduko direlako osoko zuzenketa horiek, eta jarraituko da prozesua, gero enmendakina partzialak jorratuko ditu hori batzorde batean, eta beste behin onartuko dira moldaketak zergen inguruan, eta moldaketa horiek ezinbestekoak izango dira horiekin batera joango diren aurrekontuak, beraz, bi pauso ezberdinak, alde batetik zerga eta beste aldetik aurrekontuak, baina bat egiten dute pleno batean, eta bata besteari gabe ezinezkoa da, beraz normalean elkarrekin joaten dira, parlamentura jorratzen dira, eta horri esker horrela jarraituko du datorren urtean. Naiz eta atzo azaroan 25 izan, eta jende asko eta oro har emakumeok kaleetara irten, geuk kezka bat daukagu, eta kezka da, Alderdi Sozialista, Geroa Baik eta Euskal Herria Bilduk adostu dutela Los Caídosen eraikin hori, erorien eraiki hori, ez kentzea, ez erortzea, ez ezabatzea geure bizitzatik, ez? Oso latza da guretzat hartu da ben akordioa, akordio horrek soilik egiten ditu gauza batzuk kendu, gauza batzuk ezabatu, adibidez, Sanjurjo eta Molaren kriptak kendu, baina monumentua hor geratzen da, eta gainera izendatu nahi dute Maravillas Lambertoren izenarekin. Ezagutu genuen Maravillas Lambertosen aizpa, Josefinak, eta Josefinak beti esaten zeban, berak ez zuela nahi monumentu hori bere bizitzan izan, ez zuela nahi monumentu hori ikusi, hori desagertu behar zala. Eta geu Kontegu Zurekinek beti defendatu dugu monumentu hori geure bizitzatatik kendu behar dugula, ezin dela hori geure hirian izan, ze hori diktaduraren garaian zutitu zen, eraiki zen, eta horrek egiten duena da, diktaduran errepublikanoan izan zirenei, geure familiei, hoien kontra hil ziren fascistei,
elementu hori eraiki, memoriaren, beraien memoriaren eraiki, eta guretzat hori da oso latza, ez? Orduan, ez dugu lertzen, zelan utzi daben kanpoan kontigo zurekinek gainontzeko alderdiek, badakigu oroimen eraikin horrek daukala behar duela juridikoki ziurtagarri bat izan hori hortikan kentzeko. 2022 urtean, hemen parlamentuan, eskuindal alderriak ezik gainontzekoek esan genuen, egingo genuela guztia erakin hori kentzeko, eta orain ez dugu lertzen, eta gaina mingarria da biktimen familientzako, elkarte memorialistentzako, eta oso larria da, eta oso gogorra da alderdi aurrerakoiek ez kentzea monumentu hori, baizik eta hor ustea, eraberritzea, gauza batzu botatzea, baina monumentu hori izango da, eta ez dakit nola begiratu diezaieken gero, begietara, biktima guztioi esanez, monumentu hori hor geldituko dela, justu gure hiriaren erdian. Beraz, guk eskatzen duguna da, elkar gaitezen, zer gaitezen, eta akordioa izango dela guztion artean, izan dezala akordio horrek zentzu bat, eta da monumentu hori gure bizitzetatik kentzea, ezabatzea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.